Frantses euskaldun bat etorri zain, ipinitzeko bertsua. Deklaratu baz, haren etxian, gertatu diran kasua. Tanak ez dira erresak baina, esango ditut batzua. Argitasuna ematen bali, gure jaun amorosua. Hogeita 10 urte daukazki, orainik franko gazia. Eta Andriak ikutxiago, hau biziko du kristia. Arniri egin dizkidan gauza, esatekuak ez dira. Txurreo batek engainatuta, eraman bide mazdia. Bihar bezala funtzionatzen, ez dago erresparrika. Lau urte pasa, alkarrekin da, ez dugu izan aurrika. Alegin egin faltan ez dauka, kontzientzia zorrika. Orain Parisen txurruak saltzen, han omen da bikarrika. Txurreruaren lan senzilua, asko irabazteko. Horrek behin ez du egiten, mantendu eta jazteko. Andriarekin alkargartu da, ni modu hontan usteko. Bi kristau desto, nahikuak dira, azter guztiak nasteko. Ni emaztiak utzi ninduen, estadu triste batia. Beste batekin alde gintzidan, han bat guerezak kalkia. Txurruak hanez ederki dabil, diruak gaitu artia. Zer esan bila, oten bitneri, osa batera joan.